Kaixo danoi, eguerdion, ongi etorri beste egun batez. Onak, gure programa oberenara, ez da? Kozinako oberenara? Bai, seguro baiet. Venga, beti esango du, onena ez da esan behar. Onenetako bat. Vale, onenetako batekin ja oso zabala uste. Jendei gustatzen zaiona. Bai, hor daude, orduan zerbaiteatik izango darmintz. Eta gaur egingo deten errezeta gaina oso berezi batekin dator. Seguro jendiak ja ezagutzen dula, osagaiak eta horrela ikusita, pentsatuko du gauza bat dela, baino trapantojo bat bezala da, edo... Arroza, zeiten du arroza hemen. Hau da, karbonara bat egingo dut, baino pastaren ordez arrozarekin. Kutsu berezi bat eta ikusiko dugu nola ateratzen den. Egia esan, ez dut inoiz probatu arrozarekin eta esan dut. Lehenengo aldia hemen txorienen egingo dut, eta ikusiko dugu zer moduz ateratzen den. Hala, tardea esaten moduan, konejillo india ziturri eta txikilla danez, ez molestatzen badu. Zure laguntza izateko, hemen. Bai. Bueno, banizu baino okerra horren ator gaur. Gaur, Aitorren bizita daukagun ondan, da bakian ez Aitorrei olako jaki barazki veganoak eta gustatzen zaizkion, banekin goizkizut olako trampantojo bat. Martxoari bukaera emateko lan garbiera da, baingo ditu olako azalore kurruskari batzuk, jogur saltza batekin, eta bueno, erabilpena emango dugu gure labe txikiari hor daukaula iskuta da airfryerra, eta beretaz hitz egingo dugu, eta horrekin eta erraz eta gozoa prestatuko dugu. Beraz, ezin hobea, entzun dezue errezeta bikainak zuek etxean ere prestatzeko, eta jakin eguen baduzue, nola egiten den arroza karbonara erara, adi. Zartagi batean tipula txikitua gehitu eta xu-baxuan kozinatu. Arroza gehitu eta minutu batez erregosi. Salda beroa bota, sua jaitsi eta arroza kozinatu krematxu egon arte. Arroza prest dagoenean sua itzali. Kopor batean arrautza gaztarekin eta piper beltz nahikoarekin nahastu. Arrozari sutatik kanpo ondo eta azkar erain krematxu geratu arte. Bestaldetik hirugeharra, oliorik gabeko zartean batean. Erregosi, atera eta hori dena arrozari gehitu. Bueno, ikusi dezue, ez da, pastarekin egiten den moduan, egingo dut berdina, baino arrozarekin, orduan alde batetikan hasiko naiz ni tipula mozten, txiki mozten, eta egingo dut olio pixka batekin, suabe kozinatzen joan, eta ondoren arroza bota, eta salda, hemen barazki salda dauket, arroza prestatzen joango naiz. Gero beste aldetikan, egingo dut nik nire, saltxatxo hori, eta egingo dut parmesano gaztarekin, guantxalearekin, eta gero pipar beltza eta arrautzekin. Beraz, esan bezala, honekin hasiko naiz. Hau da, nik badakizu dieta bat egiten nahi naiz, eta 6 kilo kentzeko dauzkat, eta 10 falta zizki bakarrik kentzeko. Errezeta hau, aproposa horretako ez da, justo. Esan dezagun, harina ez da hau, ez? Harina ez, baino goxua, eta ondo gelditzeko, bueno. Eta honekin siesta bat, gero eskuti datorre, ez? Honen nik uste siesta izango da, honen bigarrena postrea honekin siesta izan beharrala. Zer letxe, ben esaten duguna, txorien esaten duguna, noizian behin olakoak egitea kalterik ez dio iten inori. Ez da egunero, astero jateko errezeta bat, azkenean potentia da, kontutan izan, hemen gantzak edo desente sartuko ditugula, izan arrautzatik, izan gaztatik, guantxaleak zer zanik ez, eta guantxalean inguruan noin itzingo du. Erabilizan dugu beste behin txoriene, baina, gero, aipatuko dugu lan pixkatea freskatzeko gure buruak. Eta hor, barazkiak behintzat saldan badaude. Eta tipula. Vale. Gure razioa, ez dakit igual eguneko razioa bertan dago, baina, behintzat. Bai. Armiz betikoa, neurrian dena da ona, eta gero beti esaten duguna. Ariketa pixka bat egitea baita ere, ez da bakarrik osasuntxu eta neurrian jatea, baizik eta zerbait egitea, eta eskabiltza esaten hemen bizikleta hartu, eta ez da izan kilometro igerian, berroita luze igeritokian egitea, korrika 2 ordu. Ez, ibiltzearekin pixkat bizi, olako ohitura onak hartu, iskilerak etxera, noizian behin nik ez dut esaten, 10. batean bizi bazate, suposatzen dut, 10. batera iskiletatik igozia ez dela izango munduko gauzerik atzeginena, baina noizian behin, iskilera batzuk igon, horrelako ohiturak hartzen baitu, ia edo zer jateko, ez badukazu olako kaitzen bat, ez dizuen hausten, medikoak esan baizue, zaindu behar duzuela, baina bestela, neurrian dena jana alda.
Guantxalea, bueno, gaur karbonara egingo du. Karbonara, atzo tiramisua aipatu nuenik, nola tiramisu klasikoan esne gainik ez daraman, eta egiten dan arrautzakin eta mascarpone gaztarekin bakarrik, ez? Bueno, guk hemen karbonara, karbonarak ere esne gainik ez darama. Hori karbonara, bueno, norbait jungo zan Italiara, dastatuko zuen hangoa, hor, esaten da, teoria badago, bigarren mundu gerran, antzeuden tropa estatu batuarrek, dastatu omen zutela, eta, karo, berez ikusten baduzu karbonara bat, bertan indakoa, ero gaur, karbonara on bat indakoa behar da moduan, arrautzarekin, gaztakin da guantxalearekin, holako saltza txuri bat dauka. Eta saltza txuri hori eman aldu esne gaina dela, baina ez da esne gaina. Saltza txuri hori lortzen dugu azkenean, arrautzak naziz gaztarekin, eta gero pasta egosteko erabiltzen den urarekin. Hori, ondo eragin ezkero adaska batekin, horako krema zuri bat ateratzen da, eta hori izaten da karbonarak eramaten duela. Gainera, nahiz eta potentea izan, esne gaina baino harinagoa da. Ni esne gainana oso potente nik teoria bat neukan entzunda, ez dakit egia dan, karbonara izena nondikan datorren. Ikaskinen eta hori, ez? Hori da, bai. Bi teoria daude. Bi teoria daude. Bate estatu batu harrana, eta nik gehiago, nik erosten dizut ikaskinena, zentzu gehiago daukala. Gero, nahi esan den dena aurpegi osoa ikatzez beteta zeukatela, eta saltxe egiterako garainan eta mogitzerakoan arrautzak eta dena igual aurpegitikan ikatza erortzen zitzaiela, eta piper beltzak hori irudikatzen duela, hau da. Ikatz hori ez da? Ez dakite izango da, ez? Bigarren teoria hori esan behar nuen, bigarren teoria da ikaskinena zebet bat zan antza hauek, estatu batu horrena, eta bestatzuk esaten dute, hirugarren bat esango dugu, dala beraiek estatu batu horrek hor hautzean eramaten zituzten hainbat jaki. Tartean, arrautza eta gazta, izate ziren. Orduan, horren nasketa urarekin eta, bolako krema txuri matera lortu zutela, hemen bakaizu, bakoitzak bere herrirantzako erratza pasatzen du normalian, eta nik gehiago geratzen naiz, eta polita dalako, ikaskinen historia honekin, eta armintzek esan duena, baduka bere zentzua, karbonara batek gero zer darama, piper beltza, eta egia da, guantxaleak gainean daraman geruza iun hori piper beltza da, Italian piper beltza asko erabiltzen dute, guk hemen ingen duen errezeta esan da, ez da izer da, Pepe da piper beltza. Espagetiak ingen ituen, eta enaiz goratzen zelan zan, eta, italiarra ere. Bota genion piper beltz, beldurga, latz bota genion, oso geratzen dan, eta, badaukate ohitura, eta hainbat Cacio e Pepe, deitzen zen errezeta hori, eta, beraiek asko erabiltzen dute. Eta guantxaleak hori dauka, guantxalea da azkenean, txerrian, esan dezagun hemen paparra, eta hemen, jenteak irugiarrarekin, baconakin iten errezeta hau. Balioko luke, betxo, nik idatzi dut horren txorienerako errezeta bat, deitzen da pasta la zozonna. Garrantzitsua da italiano da, la zozonna. Horrela ez, bestela ez du balio. Eta pasta la zozonnak zer dauka? Italiako bi pasta saltza nazita, hau da, napolitana saltza, carbonara saltza naztuta dauzka platen berdina. Ez, benetan bertakoa da, historia dauka, hori tokatuko zaizu zuri kontatzea, baina, ni bete esaten duela. Hemen ingen duen, horako pil-pil zantzan, irukoitzao deitu nion ez da izel zan. Betxo, kokotxak pilpila egiten dira, ez? Goxoa du, Oso goxoa. Onjoak, zuk salteatzen ditut egiten duelako saltza lodi bat, pilpilatzen da. Goxoa du, ez da? Oso goxoak. Pipermorroa labean erreta gero, jartzen duzu bere olioarekin, baratxuriakin da urarekin, eta olako saltza lodi bat egiten du, ez? Zer moduz dago? Beharra. Orduan, 3 horiek batzen badituzu, txarra ezin da egon. Ez? Nire gustatzen. Teoria hona da. Teoria hori esaten da, ez da, gauza bat gustatzen holma zaitu eta bestea gustatzen holma zaitu eta juntatu ezkio, nahi eta nahi ez. Baina ezagin dana eta nola izango da. Nola ez, betxo, txokolate eta ur krema. Txokolatea eta arraina ere gustatzen zait, baina igual txokolatea eta arraina nastuta igual, Ostra, arrazoi izango du, igual, edo maionesa gustatzen zait, baina igual txokolatiak... Baina hain dezakegu froga hori. Igual froga hain dezakegu... Ez, behitu, bizigua merkeda honortan, egon baten hain dezakegu bizigua txokolatearekin. Eta gure jefia botako gara, mendik ostikoka. Azkenean.
Ez, bueno, a ber, nik gure etxean hemen aipatu izan dut, eta Patri ez zitzaigun gustatu. Guk askotan lehen, txokolatia txorixuarekin, hori zan ogitarteko klasiko bat. Ba, niri ez aitzen joz gustatu hori, kombinazio hori zuri bai, Bueno, jaten genuen. Eta merendatzeko, ez da, gosekin iriste zinalako, ez da izan kilometro korrindagio, eta horro bitartekotan sartzen duen, bueno. Okerkeritan ibiltzen ginen ikastolan. Okerkeritan, baina bai, kilometro pila bat itzen genituen. Bueno, errezeta nola doa, eta nik gero gaiekin jarraituko. Oso, bueno, errezeta, ja, tipula txikitu dut, hemen olio pixka batekin ja, zutan martxan jarri dut. Bestalde, guantxalea, ikusten dezue, ze itxura dauken, hemen kontatu duguten bezala, dana piper beltze zinguratuta dago, eta ingo detena da txikitu, zatitu, zegero hori beste zartagi baten egingo dut pasa alde batetik eta beste, eta askatzen duen gantzarekin, koipiarekin gelditu ingo naiz. Zegero nahasketa horretan bota ingo diot. Orduan, ingo detena da txikitu eta gero zartagi batetikan pasa. Baku zein aldan horrekin baitu, hola nautu zaite, eta hemen egin genuen antzeko zerbait txuletarekin. Egin aldugu guantxale maioneza bat, hartzen duzu, koipe guzti hori hartu, eta gero arrautza hartu, ospinero limoi zuku pixka bat, gero ekilore olioa, eta gero hor botatako koipe guztia nik genuke botako ze oso fuerte aterako zen. Baina ikutu bat, eta egin aldugu olako asmakizu bat, hamburguesa batean, hamburguesetan maionesa jartzea ohikoa da. Hau ere nik lehatzari nion jarriko. Maionesa lehatzari bai, baina guantxariak irindako maionesa bat agian ez. Baina olako hamburguesa batian ikutu bikaina emango zion. Nik usten dut guantxaleakin egiten dezun edo zer gauza, baconarekin egiten dezun edo zer gauzak, goxua egon behar du, Eta horregatik arroz honek gelditu behar du goxua, bai edo, bai. Nik ala ere pastala zozona, hau indudana, euskaldundu egin nahi dut. Hau da, bertako irugiarra erabiliko dut, iratiko gazta erabiliko dut, zeolakoetan jenteak, ez da, interneten inoiz hartzen bazadete, ez badaukat parmako gazta, ero pekorino gazta, nola segatik aldatu aldut errezeta batean, da aukerak ematen dizut, olako mantzako gazta bat, idia zabal gazta bat baita ere, eta segatik ez iratiko gazta, ni iratiko gazta maite dut, nire txian ginen erosten duena. Oso fina dala, oso fina da, eta bai, krematxua egia, ez da bate fortia, orduan jendia askori gustatzen zaio, nire asko kontsumitzen dut. Asmoa da, bueno, pasta errezeta hori egitea, horrela egitea, hartu eta gehitzea, bueno, euskaldun du egingo dut, hori bai, pasta ekarriko dut, italiana, ona. Hau esan da, arroza, garbitu behar dugu, ez du garbitu. Ez, kasu honetan ez. Eta egingo dutena da, gainera, ja prest, zara bata, ja tipula, ja erdinda dagoenean, arroza barrura, men ardo txuri bat edo, Baita. Baren badaukagu, bida, ere pixka bat bota genezake. Baina kasu honetan, nik ez dio botako, ja hemen salda badauket, saldak emango dio zaporia gure arrozari, eta nahikoa izango da. Kantitatea, bani gutxi gora bera, botatzen dizkiot, 2 saltxarena arroza bakoitzeko. Hau da, 100 gramo arroza, 200 mililitro, esne. Osa, esne ez, barkatu, saltxa. Hor, bakizue asko aldatzen dela, ontzia. Ontzi zabalagoa baldin badaukagu, hau da, paella ontzi bat lurrunketa handiagoa da, eta orduan likido gehiago behar da. Hori da. Ontzi txikiagoa bada, lurrunketa gutxiago dago, orduan likido gutxiago dauka. Hori nola ikasten da? Askotan egiten duzuenean, eta konturatuko zaete gehiago behar dela olako ontzietan. Eta arroza garbitzen aipatu dut, gaur egun, errezeta, hainbat errezetetan interesatzen zaigu, ez? Almidoia kentzea arroz hori aske geratu dadin, ez? Eta hori, sushia ero, batez ere osoikoa da, ez? Japoniarrak ikusten ditugunean sushia egiten, nola 10-12 aldiz garbitzen duten, eta garbitzea aipatzen dugunean ez du, esaten txorrotan azpian jarri eta urarekin pixkat garbitu, ez? Igurtzin behar da, igurtzi eta almidoia atera egin behar diogu. Kasu hortan gun nahi dugu arrozak askea geratzeko gero susian. Egia da gero ospinarekin, azukrearekin deiten da nasketa hortan, gero itxatzita geratzen da arroz hori, baina arroz hori askea behar du. Gero, risote batean ordea, guztiz kontrakoa, risote batean ez dauka zentzurik arroza garbitzea. Seguk nahi duguna da, almidoi pila bat izatea arroz horrek, gero askatu desan da, krematxu ustea, ez? Eta beste arrozetan, besteetan, nik egia da, babarrunak, txitsirioak, dilistak, arrozak eta batzutan, txorrotan azpitik, olako hautz pixka botatzen dute, ez da almidoiak entzeko.
ez da ohitura txarra naiz eta gaur egun saltzen dituzte honek arroz sekula ez dira pasatzen. Horrek bakitze truko bat daukatela, pasatzen ez direnak, oia dira, lurrunetan ematen diote olako tratamendu bat, berezia, eta dira arroz berezia. Eta horre aldiz utzi 40 minutu eta ez da... Ez dira pasatzen, horrela saltzen dizute. Horrela saltzen dira. Bai, horrek saltzen dizute, arroz horiek berezia direla, utzi eta botatzen diezu 3 litro 200 gramori eta berdin jarraitzen du. Ez da genik aukeran betiko arroza nahi hori jot, eta pasatzen bazai, paseingo diu, pasatu intzait. Eta errexea dela, ez da, kontrolatzea ez da denborani. Bai. Arroza normalian, hola, arroza bomba erabiltzen bali maitxezue, 15 minutu. Eta ura bikoitza. Pixka bat gehiago igual, baino horre hon behar dezue. Eta hasieran lehenango aldia eta horrela balmena egiten dezuena, eta kontrolatu nahi balma dezue, ikasi nahi balma dezue, pixka bat gainean egon. Eta sua kontrolatzen egon. Eta ikusi su altuan jartzen balma dezu, eta 15 minutun baino lehenago, ja ur guztia joango zaizula, ur pixka bat bota, eta hurrengoan ja badakizu edo su gutxiago bota, edo ur pixka bat gehiago bota. Baina beti ikasten da, proba egiten. Bai, eta lehen esan izu, hor, ikusiko dituzu inoiz, errezetan baten, gu egon ginean Valentzian, Alicanten izan ginean, ezagutu genuen suaren erregina deitzen zioten. Emakume neska gazte bat, geratu zala egiten da txapelketa, munduko txapelketa, paella txapelketa. Eta irabazlearekin egon ginen, Mireia, enaiz goratzen abizena, baina saltzera bat oso ditxaratxera bera. Eta beraien jatetxean iten zituzten paellak, zeuskaten txingarra hausua zu bizia, eta karo, ziren 2 pertsonan dako armint, olako paella handi bat, eta nik hori ikusten nuen, olako geruza fin bat, eta botarro zala, botala zai, horra beste olako ilara bat bakarri. Oberena horrela da. Osea, ni probatu dituten arroz oberenak eta horrela, normalian horrela izaten dira, Ilara bateko arrozak, finak, eta egia da horrela, azkenian hobeto kontrolatzen dala, ze ilara batekin bakarrik arroz guztiak berdin egiten dira. Uniforme egiten dira, eta ez da gainera ez dira aplastatzen ze. Arroz asko egiten duzune eta bata bestean gainen dagoenean normalian berekoak igual aplastatzen hautsi egiten dira, eta horrexeatik egiten da kapa bakoitzeko, baina egia da, amorroa ematen dula. Horrelako paella batian hain gutxi aurkitzia. Jakin da, kuadrilla guztiak, 10 lagunek hor janalko dukela eta hori pintzako bakarrik. Eta berak esaten zuen, ez? Hor, berak egiten zuen 3koitza botatzen zion ura. Azkenean, zu bizian zan, denbora guztian zu bizian, azkeneko 15 minutu usten zuen, gero kentzen zuen eta taparekin eroan eukitzen zuen 5 minutu pausatzen. Eta hortara bakarrik, zenbat paellatatzen zituzten, eta goianarekin, beti esaten zuen, ez. Arroza, paella, janbarra, goianarekin. Goianarekin eta egurrezko goiara jartzen dute. Guri goiara normala jarri zioten. Eta bertatikan jan behartzen. Bai, erditik hartu. Erditikan hartu eta denak hortiken. Bai, baina horre ere egin behar zen, hau palmera anaiakin iten dena. Marra bat egin, Eta hau zutzeko eta... Kar, zu pentsa, esertzen zela, segun norekin. Noa izenik esaten. Karo, Gozea dauken norbaitekin. Zu badakizu nola tragatzen duen horrek. Horrek, zuk bat sartu orduko 3 sartu ditu. Karo, orduan, hori da, gu lagoma katalana. Eta horri zango horekin, da parrandan atea ginen. Poteoan, eta poteoan zer egiten duen beti, botia jartzen da. Beti ja, eta beti azaldu genion, botea jarri. Eta karo, ez da, hasi ginen da, batzuk zuritutan eta beste batzuk beste bat da. Eta tipuak, baina gu zurituak eta horrek kaina hartu du. Eta berdina ordaindu du. Ja, baina holan da. Hemen beti da batek kainetara doala, baina berdina jartzen du botea. Ez, baina horrek gehiago jarri beharko luke. Ja, baina Euskaldunak hortan niko, gure kuadrian behintzat. Bia, guri kuadrian gertatu zitzaigun azan, batek, badaukagu kuadriako bat, zeliako azana. Orduan, noski, berak, garagardoa beti hartzen zuen glutenik gabe. Eta glutenik gabe da noski asko zea garestikoa. Baina, bueno. Eta hortxe zion, orduan urteak pasa dira, eta orain bapatian esan duen, ez dala, ja medikuak esan dio, ja ez dala zeliakoa. Egin diotela proba pilo bat eta horrela, eta oain gu ja egia eskatzen urte guztia hoetan, edan duen ere ez broma da, Baina, egia da, honiko jenekin adibidez,
zeliakoa zarela esaten hori dizu, eta gero hortikan urte batzuetara, ja, zait? Sendatu igual, no? Sendatu edo, ez dakit. Bueno, alergikin badakit, edozen momentutan nik lagun badaukat, orain itxaskiak ezin dituela jan. Eta beti jan izan ditu itxaskiak, eta gertatu zitzaion, nolako arrain sopa bat eroste egin nukun, eta batean gorri jarri izan, eta ospitalean bukatu izan zuen, eta orain alergia aurkitu diote itxaskiei. Ja. Eta hori etorri hil zaizula. Bueno, okerrena da, gu lagun bat daukagu, kaparra batek, garrapata batek. Sartu zitzaion, bere listua ero odolera pasa, eta hori gertatu alzaizu, ezin du lau hankako ugaztunik jan, ezin du jan. Ez ontzia, ez txerria, ez beia, ez ardirik, ez ezer. Osa, bakarrik jan alditu, oiaskoa jan aldu, arrainak eta jan alditu, baina hau da, mamifero jatorriko lau hankako ez esnikirik. Eta hori garrapataren gatik, garrapata batek txupatu zion. Eta kontu zibiliko nahi, zemendikan aurrera, Ez, benetan, eta ez da broma, eta ja bi ezagutzen ditut, eta gaina izan zen hori, joan ginen Pirinetara bizikletan ibiltzen, da, Jimik ezin du, ez da, nik menua imanu, Jimik ezin du jan. Eta zer da, barazki jalea? Ez, arraia jan aldu, oiaskoa jan aldu, baina ezin du jan lau hankako ugaztun ezer. Zuri jan alzaitu. Osa, zuri bai. Nere behatzea orduan, baina, egu daukagu, Joseba, letxe. Berak ezin dau eta gustatzen zaio jatea pilak, eta oin, kendu indiote hori dena. Bai. Bueno. Ez da broma, Ez da Historia broma. polita, baina ni bitartean errezetarekin jarraituko dut. Vale. Ikusten dezue ja arroza, bueno, falta zaio, pixka bat falta zaio. Vale. Baina bitartean nik hemen ingo detena izango da gure guantxalia. Vale. Esan bezala, ikusi dezue, guantxaleak pilo bat koipe daukala. Honek ez du behar ez oliorik ez ezer. Hau botako dut, ona bertara. Ikusten duzu gutxire ez detela hartu, Dexente hartu dut. Eta honek berotu egin behar du, honek egin behar du, eta nik bitartean hemen saltsa daukat. Horri gehituko diozu hemengo koipia, Azkenean karbonarak eramaten du hori, Hori da. Honek koipia hartuko dut, bota egingo diot, gero pasta egiten danen ere, pixka bat, pasta horren salda ere edo urra erabiltzen da, kasu honetan koipia bakarrik erabiliko dut. Orduan, pixka bat berotu egin behar du, eta honea sartu dut. Oso, bueno, guk hemen txoriene jarraitzen duzune, bakizue gure taula hau, txorieneko askotan ikusiko nezen duten, hau bambuz egindako taula dira, eta gaur egun entzuten dira, sasoi bat egon zan, debekatu izituztela, debekatu ez, segurrezko taula beti ezagutu ditugu, baina jatetxetan da horan, honek plastiko ero fibrasko berezioiek, eta gero, bambuzkoak, egurrezkoa betikoa, gaur egun titaniozko taula daude, nik zen nahi duzu esaten, nik titaniozko taula batek enau deitzen, nik horrek amustu behar du labana bai. Eta berai esaltzen dizute, ze titanioa, ez du kameusten labana, errespetatu egiten du, ez, netzako betu guk gure txian, daukagu ni beti olibondo egurrarekin egindako taula dauzkat, 3 euro lau, nire bizioetako bat onartzen dut direla egurrezko taulak, eta artizau azoketara juten aizenean, denak erosiko nituzke, eta dauzkatu inbertan etxian 4 euro lan, eta beste 2 euro paritu inditu danak, eta nire bizioa dira. Ni gustatzen zaizki. Horrek azkenean, bagizue, labana gehien errespetatzen dutena dira, gero bakterian kontra eta bebai egurrak lan egiten du, orduan esaten dutenak zikina direla, ez egurra berez da hoberena, eta hori bai, zaintza modua, noizean behin, olioarekin pixkat igurtzi, eta listo, besterik ez daukate, eta taula horiek izaten dira, esaten betiko, baina nik ezagun nuke hoberenak. Eta gero, esan. Gu unibertsitatean eta horrela erakutsi ziguten, taula bakoitzak eduki behar du kolore bat. Eta kolore hori erabiltzen da, gauza ezberdin baterako adibidez. Taula berdea baldin bada, hori erabiltzen da normalean barazkientzako. Gero, gorria baldin bada, haragiarentzako. Eta urdina arraiarentzako. Eta txuria horia horien normalean izatea da hegaztientzako edo oiaskoarentzako. Eta hori egiten da, ez egoteko kontaminazio gurutzatua. Hori da. Ze adibidez arrainarekin eta horren gainean, azte balimazea haragiarekin eta ondoren barazkiarekin, hor kontaminatzeko arriskua handia dago. Horregatik denak daukate kolore moduko bat eta garrantzitsua
errespetatzia Hori esatea da jatetxetan izaten zala. Ere- Etxian ez dauka zentzu holan ez zibili kolore batekoa, azkenean jatetxetan egia da bakizue, Bai. danetik lantzen dala eta orduan zentzua badauka, eta Armintzek esan duena, holan izaten zen, baina etxian, batekin nahikoa da, bambuskoak ere prezioz egia da, izango ziren haue baino hobe hauek, olibondoaren egurrarekin eindakoa baino, baina nik gehien gustatzen zaizkidanak esan dakoa. Horiek egurrezkoa dira eta horiek urte pile baten irauten dizue, Orduan, zuek ikusi. Uste bain badiazue 5 minutu, ja guantxalea ikusten dezue, ia prest dagola, arrozai falta zaio oso gutxi, eta bueltatzerako garaian, nik hemen saltxau prest daukat, arrozarekin ondo nahastu, guantxalea gainetikan bota, eta gure platera preste hongo da. Bueno, lagunok, bueltan ja arroza inda dauket, prest dauket, beste aletikan hemen saltxa bakizue, ikusi dezuen nola egiten dan piper beltzakin, gure parmesanoarekin, arrautzarekin, dena ondo nahastu, eta bida zeitxura dauken gure guantxaleak. Orduan, guantxaleakin esan bezala, ingo detena da, hemen olioa bota deun koipia bota, eta ondo nahastu. Vale? Honek ematen dio zaporia, Gaurren mendira joan barko da, pasioan. La leche. Hau da, ze sakrilegioa. Hori da. Orduan honek egiten duna da, nola koipia beroa daon, guantxalearen gantza beroa daon, gure arrautza pixka bat kozinatu egiten du, gure gazta ere pixka bat, bigundu egiten da, ezta? Eta hau dena ondo nahastuko da guk egin dugun arrozarekin. Ze arrozak beroa egon behar du, Oaintxe bertan egin berri dago, eta egin behar duguna da oain saltxa ona bota. Vale. Orduan, kontu da hondiz. Eta oso bera daukazu. Eta hori ingo diotena da. Bale. Gero platerera bota, hori da, Ia garrantzitsuna. Bale. Hori gabe ez goa, signora. Urko galdetu dit, eta iso bera zegoen. Kusi, hor bat falta dala. Eta bi. A ber, dastatu egin barra dakizu dena, ez sukaldean komeni dala dastatzea, bere puntuan kurruskari egon behar zan, eta, ikusi dugu, ondo zegoela, neurrian, eta, gure oneritzia eman ondoren, jarraitu alduzu. Baina ala ere, sobera badaukazu, zulasai. Eskarrik asko, baino. Eta jango dugula. Bida, ze itxure hartzen di joan gure arrozak, pixkanaka saltxakin ondo nazten di joa. Kolore aldetikan ere, esan genezake karbonara, pixkanaka prest dauela. Risotto ala milanesa. Azkenean, Milango risotto Milango erara, azkenean bada azafraia botatzen zaion risotto bat, Milango tipikoena, eta nik esango duk agian Italiako risotto ezagunena hori dala, eta holako itxura dauka. Holan horiska. Maten du igual vainilla dala, igual arroz esnea vainilla puntuarekin ere. Pinporta beltzoiekin eta hori, egia da, vainilla guk hemen erabili izan dugu, txalma saietan, eta hori, egunian arzak aipatu nuen, baina arzaken errezeta batean, vainilla botatzen die txalma saiei, eta nik kanelarekin askotan ikusi izan dut egiten, eta guk egin izan du etxean, eta oso geratzen da kanela. Ez da bakarrik oso gintzarako. Zigor, hau prest dago, iruditze balin bat zaizu, goiaraka bat edo goiara bat kartze balin badiazu, platerea botako diot. Ikusten dezu ze kremoso gelditu dan, orduan gure platera hemen. Mendikan atera, gure arrautzaia hor pixka bat kozinatu da, eta diotena da, gainean bota. Hau goiarakin izan dugu, ez? Hori da. Ostra, holan ikusita holan, artistiko holan esatu zu. Artistikoa gelditzen da. Kasualidadea ematen dola, baina holan tik botata. Karbonara risotua. Nahikoa daukagu, ez da? Irentzako. Badakizu oso jateko zalera, baino. Oin probate, oin dastatzen ari gara, Arminz. Gero, kamarak itxaltzen dienean, beste gauzat izango da, hemen holako arrapaladan etortzen dira bisonteak, Asteriz eta Obelix nola ateatzen ziren erromatarrak etortzen ziren moduan? Hola etortzen dira kutsi gara era, hauek korrika, hau dastatzera. Hortxe. Bigarren errezetakin berdin egiten duten. Bueno, bigarren errezetarekin joan aurretikan, nik hemen erakutsiko dizuet gaur egin dugun arroza karbonara erara.
Oain bai, dastatzia. Eta honi holan gazta pixka gehiago gainetik. Nahi aldezu, gazta pixka ez? Botako diot? Ez? Bueno, baina holakotan. balioko luke ere. Bai. Bueno, Nik biak hartuko jot, arrozataka guantxalea. a ver. Bueno, Zeuna. leheno aldia iteko, Pastarekin oso goitxua gailuten da, baina arrozarekin ere. Ia izan behar dan zuk eskua daukazula arrozakin. Arrozakin, bai. Espezialitatea da. Gozogintza eta arroza. Bueno, balagunok etxean nolako air fryer bat daukasunentzako? Orain, arrozeta bat. Anastasio naiz. Anastasio. Hau, zuk esan Eta altaboza ekarri duzu ikusten ez ezta? Reggaetoia entzuteko. Ez, hor geneukan, eta egia da aspaldi ez dugula erabili, eta nik etxean olakorik ez daukak guk etxean. Hola negoteko, ez da txarra, Bueno, ingo duguna, gure gailu ondan airfryerra, ero airea labe txiki honekin ero ingo duguna da, holako azalore kurruskari batzuk jogur saltza batekin. Oso erraza, eta bueno, holako gailu bat daukasurentzako aukera bat, eta horrela jungo da. Irinak, espeziak eta karagar legamia nazingo du. Horri pixkanaka esnea gehitzen jungo gara eta krema lodi bat lortuko du. Azalore lorea bertatik pasatu, gero ogi birrindutik pasatu eta airfryerrean sartu ondoren olio pixka bat gainetik bota eta 25 minutuz 185 gradutara egin. Bien bitartean jogur saltza bat ingo du, horretarako jogurrai baratxuria birrinduko digu, limoi erdiren azala gehitu, ondo nahasi, gero martorria txikituta gehituko diogu eta saltza hau erabiliko dugu gure azalorea laguntzeko. Orduan, hau esan da, lanerako prest gaude eta esandakoa. Hemen ingo duguna da. Izango da holako tempurantzeko bat, ero gaur, gaina, errezeta hontan, Armenz, nahi izan ezkero, esnea erabili beharrean, edari vegetal batea erabiltzen badugu. Veganoa egiteko. Veganoa euneko, oin barazki jaletzako, ovo lakteo vegetariano esaten da, olako izango zen, baina ez dela veganoa. Eta hemen, irinari hemen igurtziko dugun honi zer gehitu, espeziak nahi itxusunak. Etxean eukitako. Horre hona iz, venga. Piperbeltza, txuria, edo zer gauza. Piperrautza, baratxuri lehorra, kipula lehorra, gero, egia da olako gazta ikutu eta zerbait berezia eta ni gustatzen zait garagar legamia, olako pare bako jarakala ero botako izkiogu, eta hau naziko dugu pixkat eta esnea botatzen joango gara. Eta hemen gero sartuko ditugu gure azalore loreak eta gero ogi birrindutik eta labera. Ia zera politxa eta divertigarria ez da azalore batzuk egiteko, kasu honetan air fryerran egingo ditugu, badakizue askoze osasuntxua osasuntxua dela, ezta? Ze erabili daiteke air fryer kasu honetan oliorik gabe, ezta? Horretarako asko balio du, ondo balio du eta normalian horretarako erabiltzen da. Egia da jendeak ere koipe askoekin egiten duela, baina aukera bikaina ematen du labearen ordez, gailu honekin egiteko. Adibidez, nik nire amonan etxean erosi gendun bat, ze pertsona batentzako bakarrik oso ondo etortzen da. Labea oso handia gelditzen da normalian eta horrela, eta egia da gailu honekin nahiko txikia dela eta batentzako edo bintzako prestatzeko, hementxe bertan ederto datorrela. Gutxiago zikintzen da, eta zer esaten dago? Temperatura hartu dut, oso ondo, eskerrik asko. Honek ez dauke xiririk ez da... Xilik egonak. Eskandalua, jo nesnatu indio, gaixua. Egia da, teknologia asko daukela, eta gaur egungo pilo bat gauza esaten ditzu. Bere, temperaturaz gain, beste, milaka teknika ezberdina aukeratzeko, aukera hori baditu. Guk hemen esan dugu, azkenean da, labe txiki bat izango zen, haizearekin, haize labe bat izango zen, eta gu normalian olako, galtxoak ero errezeta hau berez, nun ingo genuke, oliotan frigituko genuke, ez? Oliotan frigitzen baduzu, badakizu, egiten duela da, askoz koipe gehiago hartzen duena. Guk hemen gainetik olako olio pixka botako dugu, ero ez diogu zetan bota behar, eta kurruskari utziko du. Nik gaur,
hau erabili dut, eta guk etxean, egia da nik olio gutxi erabiltzeko plantxan ero arraiat egiten duanean, olako bat daukat, eta daukat baratxuriaekin onduta olioa, hor konfitatzen usten dut, eta fla, olako geruza fin bat usten da olioarena, eta plantxan egiteko, edo gainetik botatzeko gukoin botako diogun moduan honi, airfryerra daukasunentzako, olio askoz gutxi erabiltzen duzue, ondo irikitzen du, eta baita ensaladari botatzeko ere oso ondo olako katxarroa. Bila da airfryerra duela gutxiko gauza bat dirudi dela, baino 2010ean sortu zen airfryerra, eta lehenagotikan, ja 20. mende inguru aldetikan, ja bazeuden labe batzuk, konbekzioko labe batzuk azkenen funtzionamendua berdina dana. Vale? Haizea barruan dago eta konbentzioan bidez, ja labe horiek existitzen ziren. Orduan garai horretan, ez da zerbait berria esango genukena, ze beti da anikan erabili dugun labe izan leike. Txikiagoa. Txikiagoa, etxean eukitzeko oso aproposa esan dugulako, ze pertsona batentzako edo bintzako, errezean erabili daitekelako. Nik lehen guzua daukat, bikotearekin bakarrik biziala, eta daukate labearen huekoa, labea egon behar zantokean, labeak zar bat zegoen. Etxe bat erosizuten, labeak kendu izuten, sartu zuten hau, eta esaten gu biontzako, nahikoa du, hemen azkenean, labean egiten du arrai pixka bat egiteko, iasko pixka labean erreta egiteko, eta olako gauzetarako, ondo, ez dugu behar gehiago. Nik ez daukat etxean, ez dut erabiltzen... Laberik hau? Olako hori. Labea bai. Labea. Gu beti dani labia erabili deu, beti etxean labia erabili deu, eta egia esan, egia da, gauza onak egin daitezkela, eta pilo bat errezeta aurkitu ditzazkezue internetean, eta haizu, gailu erabiltzeko, haizu, ez dago bat ere gaizki. Hori da, eta gainak gero bestela ez baduzu erabiltzen, hautza ere oso ondo hartzen du. Ordan sukaldean pilatzen den hautza, gailu honek hartuko dizue, eta hautz hori ez duzu kendu beharko. Beste gailu bat etxean, egia da, juten zara bigarren eskuko dendetara, eta ez hau, mila gauza olako ikusten dituzu, robotak, ero sifoiak eta telebistan sukaldari erabiltzen ditugunak, eta zu esan duzu, ostra, olako bat erabiliko, erosiko dut. Erosten duzu. Eta gero, bi astetan erabiltzen duzu, eta gero, iskina baten... Edo esferifikazioak egiteko, eta horrela, gauza pilo bat erosten dituzu, edo koktelak egiteko, ze iruditzen zaizu oso aproposa dala zuretzako, eta gero, erabiltzen duzu, behin edo bitan asko jota, eta gero hor gelitzen da egia esan. Horrela mila gauza, eta gero hori ere danakin gertatzen da, arroparekin, momentuan kriston ilusioa egiten dizu, gauza batzuk erosten dituzu, eta gero egia da hortxe geratzen dirala. Baina ez bota, modak etorriko dira berriro ere. Kanpaiak gure gurasuekin ezautu genituen, da gero guk ere ezautu genituen kanpaiak. Bueno, esan dakoa, honekin hartzen duzue, eta olioa botatzen dio geruza fin bat. Eta azkenean, honi deitzen zaio frigigailua, baina frigigailua barik, hau da, labe bat. Eta labe honi sartuko dio 180 gradutara, a ber, hemen temperatura, ez hau da denbora. Hori labe edo zen labe bezala. Labe, baina honi dauz hemen, oi askoa egiteko, pizza bat agertzen da, patata fregituak, tarta bat ere agertzen da, ze gehiago dago, hau da katxarrua. Garbigailu moduan, erropa. Jartzen dau, sabanas y cortinas. Oie, behitxen aldu honek, katxarrunek. Zeke maravilla. Ez hori. Bueno, hori martzan daukadala. Ingo diona da, holako jogur saltza errez bat. Honek zer emango du? Baratxuria tel bat, bi jarri behar nizkio, baina honekin nahikoa dago. Birrindu ingo dio, gero limoi erdiren azala eta zuku pixka bat, oliba, gatza, piperbeltza, eta martorria. Filantro erderaz deitzen dena, hori bateko perresian edo duzu, perresia mendarekin ere oso ondo geratzen da. Azalorea erabiltzen ari zara, eta zenekin azalorea, brokolia, eta azaburua, famili botaniko berdinekoak direla. Lehen guzua dira, ez? Anai arrebak dira. Gauza da, urtez, gauza da, aldatu egin dela bai forma, bai koloriak eta tekstura eta zaporia noski aldatu dira, baino famili botaniko berekoak dira. Eta bai noski hiruak dituzte nutrizio ikuspegitikan oso aproposak dira gure dietarako, ze egia da lehen arroza, desente koipekin eta kaloriarekin dasatu dugula, eta haizue,
hementxe era oso berezi bat eta aproposa, barazki hauek jateko vitamina pilo bat dituzte, gero digestioarentzako ere oso aproposak dira, eta gure dietatan egon behar dut. Zuk esan didazu lehen gainera, asten 2 aldiz bazkaltzen duzuela. 2 asterik behin. 2 asterik behin. Bai, guk gure etxean asalorea eta brokolia ez dira horren maitatuak jaten ditugu, eta hor bikoteak eta nik gustora jaten ditugu, baina onartzen du gure txikiei gehiegi zaizkila gustatzen. Eta asa gaina egiten dut, gozi eta gero olioarekin, da baratxurekin olako olio erre bat egiten diot, eta han usten dut olan ordu erdi, oia 40 minutu ero, olako asa konpota bat moduko egiten dana, oso goxua, hori neosaban errezeta zen, eta etxean gustatzen zen, afaltzeko holan, eta nik uste dute, bueno, aizeak ero egiten dituela esaten du, nik aizeak beti dauzkadanez, ez daukate holan, ez da gauzat, hau janda ezberdin ulertzen duani. Arrazoi duzu zior, ze hemen haizeak ere antioxidatzaile asko ditu eta horrela, eta haizeak ekartzen ditu. Eta irakurtzen egon naiz, Puskarreri buruz. Zuk badakizut zenbat kilometro ordukota ateratzen dan, bat? Puskar bat? Bai. Hori ere neurtuta aldago. Hori ere neurtuta. Hemen dana dago neurtuta eta ikertuta. Euska, horretarako ikertu egin bada, norbait egon behar dugu. Zer, atzian jarriko zen norbait eta bota, hori nola pistola hori kotxian abidura kontrolatzen guakin. Botazak! Pra! Hori da. 10 kilometro orduko? Zerbait bazenekin orduan, bai, 10 kilometro orduko ateratzen dira. Eta egunean esaten da, 15-20 inguru puskar botatzen direla. Eta bizitza batean zenbat dira horiek. Hori da, 85 urteko pertsona batek gutxi gora bera, 18 botatzen bale ditugu egunean, baina, 1.000.000 Vale, hori da media, ni orduan egongo nahi sortik. Batzu milioietik aurrera egongo, hori argi dago. 1.000.000 terditik. Hemenik esate dute gehiago, bai. Ales ere ez da urruti bildiko nik uste. Aizeak botein behar di. Hor barruan, egia da, jende aurrean da aldala, bueno, edukazio batik eta hori paskaltzen zagetela, ez, hori etzazu egin. Baina beste da kalian mazagoten, bota, horrek, hombre. Zuk norbaitekin ateatzen hasi, eta bigarren unean bota, badako ze konfiantza ematen dian horri bikote. Horre esan nahi du konfiantza dagoela. Konfiantza dagoela, hori da, eta bikote hori zango du, mutillo honekin badao zer, bai, filina. Gero esaten da igual batzuetan konfiantza ja nazka ematen dula, ezta? Ja puntu batea iristen gera igual esaten du. Baita, horre, arrazoia daukazu. Ja, hor. Arrazoia. Bueno, neurrian, aukeran ez bota, jende aurrian, ez? Eta botatzen bauzu, eta aurra izaten bauzu, aur txikiakin trukoa bak usain da. Fardela usaindu eta esan, oinere kaka intzara. Eta aurrari bota kulpa guztia, eta listo. Bueno, lagunok, gure saltza pres, hau nahaziko dut, eta hori bakarri falta zaigu, airfryerrean dagoen azalorea egin da izatea, eta zeitxuan gatoz, hemen busti, eta jatera. Hau, badauzkago. Azaloreak ala nuggetsak dira. Horrela ikusita, nik uste du nire semeak ere engainetuko nitxuela. Bai. Haizu, umentzako eta horrela, ideia bikaina. Bai, eta batez ere umentzako bako zertan garantitxua, beraiek sukaldean sartzea eta errezeta hau bada beraiek egiteko moduan. Bai. Orduan beraiek egiten badute beti, bueno, esango, probatu ingo dut. Eta probatu ezkero, benetan, gozo daudela. Hemen dauzkazue gure azalore kurruzkaria jogur saltzarekin. Ikusi dezagun orain, onak daude. Eta ondo inda geratzen dira, jete esango, gordinen sartu dituzu egozi gabe, barrutik inda geratzen dira. Ez dira pixka bat lehenago uretatikan edo pasabiar edo egozi behar pixka bat, ez? Probatu. Lekin ja? Daki probatu dalako, Probatu dalako. Eta turko horik ez dago, hemen azaloria, urten duzu, eta guk hemen ingen main tempura bat, beltza. Eta zan azaloriana, eta zan olako bolatxo beltz batzuk, eta barruan txuri-txurian. Oso porilla. Ideia bikaina. Etxin ningo dute. Bai. Labian edo. Hori da, labiak ere balio dizue, labian egiteko frigituta ere ina dituzuen izan euskero, eta beste gauzaten ina duzuen da bihar telebista piztu eta guri ikustea. Guen izango gara da. Hemen bueltatuko gara. Bueno, eskarrik asko denoi. Agur. Agur.